dakit agurra izango dan, edo azken hausnarketak. Niri gustatu zait entzutean horari, labek ez duela itxarongo Euskal Estatua lortu arte mugitzeko gauza. Edo nola, ohartu behar zarete, biok, pentsatuta daukazuele proiektu bat Euskal Herri osorako. Ikastolek beti izan duzue hegemonismoaren tentazioa eta ondo da. Azken finean, arlo askotan lideratu duzue Euskal hezkuntza sistema. Hori onartu behar da eta gainera gauza ekarpen handiak eta politak egin dituzue. Baina kontzienteak izan behar zaretela, hori planteatzen duzuenean, borondate honez, da azken finean proiektu politiko bat, proiektu identitario bat, Euskaldunon artean partekatzen ez dana, zilegia dana, txalogarria nahi baduzue, baina esan nahi dut, alde horretatik da, nik kuestionatzen dudanean, denona ez dala, nahiz eta kooperatiba izan, da, zilegia da, zuek daukazue proiektu bat, eta gizarteratu nahi duzu, eta gizartean bizirik mantendu nahi duzu, eta perfecto. Ez dago inolako problemarik, baina da proiektu politiko konkretu bat. Bueno, hala eta guzti. Nik ere, nire azken hitza nahi dut izan itxaropentsua, hau da. Guk porrot batetik nator, porrot komatxo artean, gure ekimena, herri ekimena, parlamentuan bota zuten, baina niretzako, ja, irabazi genuen edo, niretzako oso importantea zen, zeharkakotasuna topatzea, inkluso identitate ezberdinen artean, gai baten inguruan. Eta niretzako oso polita izan zen, Komisiones, Celeste, azken momentuan lab, erakunde ezberdinak, batzuk abertzaleak, bestuk abertzaleak zirenak, ados egon direla gai baten inguruan. Orduan, planteatzen baditugu ezaugarri idealak, agian urrunegi jarriko ditugu gure hausnarketa. Baina badaude noraren bidetik segregazioa eta beste kontu batzuk posible dana horien inguruan adostasunak lortzea. Eta zeharka egitea adostasun hori. Bai, sentitzen dut, uste dut, hori egitekotan, zail samarra da, baina hori egitekotan, ez dut uste alderdi politikoetatik etorriko dala, baizik eta zuk salatu duzu urrun gauela, baina edonola gizartetik edo behintzat hezkuntzan mugitzen den eragileen artean ez bada sortzen, partiduen artean askozaz zailago ikusten dut. Eta bai, nik uste dut askok nahi dugula aurrera pausu bat. Ja, Euskal Eskola Publikoaren legea aprobatu zen, sortu zen eszenario bat, batzuk gustoko ez duzue, beste batzuk agian hobeto, eta sentitzen dira, baina ja, ordoki fase luze batean gaude, eta ja beste mendi bat igo behar dugu, beste etapa alumbratu edo argitu behar dugu, eta horretarako egia da aldako topaketak behar direla, baina behar dira bebai topaketa enuke esango izkutuak, baina bai esertzeko eta han mai gainan jartzeko benetan zetestutan topatu algarri. Nik uste ni bai azpimarratzen nahi dugu gauza bat. Ikastolek jaio ginenetik ez garela inoiz itxaroten egon ez estatuari, ez legeari. Menpe gaudela, elementu orokorretan hori bada ere, baina ere baten ere ez gaude. Garai baten egin genuen Euskararen aldeko apostua, Euskal Hezkuntzaren aldeko apostua, Euskal Kurrikuloren apostua. Hartu duguna hainbat apostu horren legearen kontra eta estatuaren kontra izan dira, eta nik uste dut
eraikitzeko gure hezkuntza sistema nazionala pausu garrantzitsuak izan direla. Orain dela gitxi, esate baterako, Nafarroan gure liburuak debekatuak izan zirenean guk ez genuen kendu ikastoletatik, ez da ikastetxetatik, ez gu mantendu genituen. Eta gero egia da, bai, gu badaukagu gure proiektua hezkuntza politiko ikutu bat baduela, logikoki, baina egiten ditugun hainbat gauza, ez dira gure zingorrari begira egiten, gure ikasmateriala egiten da ikastetxe guztientzat, euskal kurikuluna guztientzat egin genuen, elkarlanean aritu ginen besteak udalbiltzarekin eta beste zenbait eragileekin. Beraz, gauza bat da ikastolen planteamendua, eta hori gure artean landuko dugu, sare bat gara, uste dugun nortasuna bat dugula, eta beste gauza bat da gure herriarentzat zein nahi dugun marko hori. Eta guk horretaz aritu garenean, horretarako behar dugu lehen esan duan bezala, elkarlana, eztabaida publikoak eta diskretuak, biak, ezinbestekoak dira, eta ni momentu honetan, esaten dudana, zailtasunak ikusten ditu zergatik, badagoelako planteamendu bat, eta dela, lehenengo publikotasuna aurrera eraman, eta gero ikusiko dugu ze publikotasuna. Eta guk esaten duguna da, prozesua alrebesa izan behar dela. Eztabaida lehenengo izan behar da, ze publikotasun eredua nahi dugu, ze hezkuntza sistema nazionala nahi dugu Euskal Herri osorako, eta gero egingo dugu horretan bai, baina ezin dena da, 93an planteatu zen moduan, lehenengo kakotzen artean armak hor itxi, eta gero ikusiko dugu zertarako. Ez, lehenengo eztabaidatu duguna da, ze hezkuntza eredu behar dugu gure herriarentzat. Eta horretan ikastolen jarrera ez da itxia inondik inora. Gu badaukagu, gu pentsatzen dugun publikotasunaren ereduan zenbait ezaugarri, baina oso argi daukagu eta hori publikoak izan dugu 11.000 aldiz, gure guztia ez dela onartuko. Kontuan izan behar duguna da, ikuspegi ezberdina dago, eta zuk esaten duzu, gauza askotan ados egon gara. Zurekin partekatu nuen, zuen proposamenaren inguruan, 8 puntu zeukan, eta puntu gehienetan, gu bat ados. Puntu batean edo bestean ez, zilegia da, pizkat, niotolako aldea, alde txikia. Baina gauza askoetan, jezartzen garenea eta sakonean egiten dugunean berba, hezkuntza eragileen artean adostasuna lortzen dira. Eta kontu, identifikatuko beharko dugu zeretan ez. Eta niko duztot horregatik dela beharrezkoa gaur egun hau, eta horregatik gaurkoan dei egin nahi genuen horretara. Goaz izartera, goaz genetan ikustean daude aldea. Eta nola bideratu dezakegun, nik uste zilegi eta posiblea da, baina bakoitzak ezin duena da esan edo hau, edo ez du jokatzen. Nik uste hori dala, eta ikastolek ez dugu hori izaten. Ez dugu zaten, edo hau edo ez dugu jokatzen. Jarrera zabal bateaz nahi dugu joan. Eta nik uste hori behar dugu momentuetan. Jarrera zabal bateaz. Gainera, berezik ezergatik, diagnosian gauza baten, denok ados gaudelako. Gure hezkuntza sistema azken urteotan atzera doa. Daukagu ikusten ari gara elemento oso larriak. Eta bata, eta zuek bultzatu duzuena, orain dela gitxi jakin dugu. Atzerritarren kopurua, pasan urtean bakizu, 4.300 izan ziren hortik bideratu zirena, aurten 6.500 kokatuko gara. Eta datorren urtean aurrikusten ari dira 8.000 edo 10.000. Horretan edo ipintzen gara dena, benetan, eguneko egunean, baino ez da gainetan baizik eta batera lan egin dezagun. Hola tenemos, oso argi daukagu. Beraz, nik uste hori dela bidea, elkarlanean, bakoitza badauka gure proiektua, ados, ondo, baina topa dezagun elkarrekin zertan ados gauden aurrera joateko. Bale, batuzu, Gonzalo, gurea proiektu politiko bat dela, hezkuntza berez politikoa da, eta ari baldin bagara nazio terminoetan ere, oiena, gurea, esan duzu, oiena ere proiektu politiko baten baitan. Bale, orduan, garbi dugu. Beste gauza bat, ari nintzen gaur goizekoa prestatzen eta jarri dut ama beraren 2 ume eta banuen burutan Iruñako herri kastola. Iruñako herri kastola, 1994ean, Nafarroa inoiz antolatu zuen, arazo ekonomiko larriak tarteko, 1998an, lehenbiziko D ereduko ikastetxe publikoa bilakatu zen komunidadean, bai? Aldatu zen edifizio, Sanduzelaira joan ziren. Hanetzen 93ko prozesurik, eta Nafarroan ez dakigu, badakigu zer den, badatorkigulakoz ventiladoriak enpiste dena gure aldera ere bai, baina ez da olakorik izan zen, horren ondorio, komunidade horren zati bat eskatu zuen,
ondoko ikastetxe publikoan, eredu bat zabaltzea, eta horrela sortu zen. Beraz, ama beraren bi ume, zirela ari nintzen pentsatzen, eta non ikusten dudan Twitterren, oso polita iruditu zait, tenian landa, txiokatzen du. Herri ikastolatik, Zanduzela ikastetxe publikara egin genuen salto. Garai horiek ederki gogoratzen ditut. Klaseak, jantokian leku gutxi eta pasilloan bazkaltzen genuela, futbito taldea, gurasoren talderen mendirterak, eta gero aipatzen ditu izen batzuk. Justo ni, hau idazten ari nintzenean, txokatu du hori. Eta, iruditu zen, hola ezakit, magikoa. Bukatu behar dut, baina Eusko Ikaskuntzako akta bat aipatu nahi nizuen. Martxoaren 26an, 1924an, Eusko Ikaskuntzan, bazuen Komisión de Enseñanza Primaria bat, eta han daude bilduta, nada menos que, Irigarai, Azpeitiar, Villa Barandiaran, Gondra, Etxeberria, Aranguren, Villalongak ezin zuen etorri egun horretan, eta ari dira, bat da Azpeitiara maestra de escuela de barriada, Gondra da maestro de escuelas nacionales, beste bat da maestro de escuela privada, eta ari dira, hitz egiten, ze ondorioak lituzken irakaskuntzan gure aurrei euskaraz irakaste. Eta nola dagoeneko badiren esperientzia zenbait hori aztertzen ari dira. Eta Barandiaranek aipatzen du garrantzitsua litzatekeela aurrei Euskal Herriko ipuinak ezagutarazteko materialen bat sortzea. Oda gure historia, baina ez hain urrunekoa, eta hor daude, la de la Escuela Nacional, la de la Escuela de Barriada, pribatukoa, eta denak eskatuta gure aurren euskalduntzean, material gintzan, kultur transmisioaren nola egingo genuen. Bidean, gauza asko gertatu dira, eta zerbait berreskuratu beharko genuke, igual akta hauek lituta, zerbait ikasiko genuke. Irakurri nuen berriki, egunkarian, Fernández Lidiari aipu bat egiten zion idatzi bat, hezkuntzari buruzkoa, non esaten zen, Fernández Lidiak diola, langile klasearen garaipenik handiena eskola publikoa dela. Eta hori aldarrikatzen zen horrela, bai? Etzuen abizenik, etzuen deus. Nik esango dut, Euskal Herriko langile klasearen garaipen handiena ailegatzear dagoela oraindik ere, bidean bagabiltzala oso aspalditik, igual 34ko akta honek erakusten digun bezala, edo Pilare Albarenak, edo Aginalderenak, eta barrek erakusten digunetik, baina egiteke puska bat faltaren. Egiteke dagoen zati bat badugula oraindik ere. Eta bukatzeko esan nahi dutea, Euskarak ezote digun deus irakatsi. Euskarak txiki, zanpatu, jasartu horren eskutik heldu, eta esan dugun, ezote dugun deus irakatsi, bere baitan dauzkan balio guzti horietatik. Inklusibotasunarenak, komunitatearenak, auzolanarenak, parte hartzearenak, eta Eta bukatzeko, benga bukatzen dute egiz. Nire ikasleek maite dute izugarri bertan goxo ipuin hori, zuen denek ezagutuko duzuena, ze gainera izenburua hortik doa, bertan goxotik guazen mugitzera, araxago eta goxoago baitan. Mila esker. Mila esker, Gonzalo, Nora, Koldo, gaurkoan hemen izateagatik eta zuen iritziak odak plazaratzagatik.